jarri jabian, Elizako torrien. Elizako torrien jarri jabian, goizeko zazpiretako meza denporan, maietzien batien, pentsate joat izen zala, ni gaztin dituen, ni maizetan orduen, maizetan gane jaizek izeten zuen zen, maietzeko jaizek izeten zuen zen San Josiek, eta, nire gurasoek etorri zen mesara, eta are konteten jabian zer pasatu zen, nire konteustian zer pasatu zen. Hartu jabian, torrien ipini jabian zera, ikurrine mesan dagozan denporan. Mesatik urten da, konturen jauzizua zen, ikurrine zagoela zerien, frontoien jagoazen zerak, etako eta izkezinuek egin je, Frankon zerak eta jente guztien bilurretan, mesatik urtea benien, bilurre zegiden, da alkatie, orduen Juan Zarri Ugarte, eta zuan hari hartu motor bat jekan orduen zerien, garaizen, motor bat joan bakarrik esateko, eta motor hartu, eta durungora guardasobilei parte moten. Baina, ze telefonuk eta behitxe joazen. Zein jabian, errizei hartu jabian etxurien mesan nago zan denporan, orduen, Samiel pentsatzen dutzen guk zerien, motorrai, partxuelak edo zera botata ez jagoazen kaminuen, eta motorratik jauzi alkati hori, eta abiso bezine zer, denpora bat pasau zuen, bestiek, ipiniabinak, el cabra izan izan orduen zera, ipiniabinak eskutetako garaiki.